Señor? Ez, hola ondo. Grabatzen da ez diut ematen, ez? Ez. Holaxe da. Grabatu bioiak behar. Bateria. Bateria bukatu zaio? Txartela zemoz. Bateria ondo. Iritsi zaigu guri lekuko hau eta guk arduraz eta jotasunez heldu diogu. Eta argiki erraten dugu ez diogula lekuko hori heldu den belaunaldiari pasatu nahi. Azterketa ofizial guztiak euskaraz lortuko ditugu hemen eta orain. Etxituta nahi gaituzte, baina geroz eta motibatuagoak gaude indarrez eta burua hartu. Momentu hau baliatu nahi dugu euskal gizarteari mugimendu hau babestu dezan eskatzeko. Hasteko, igande honetan bertan egiurratzen eta ondorengo egunetan egoen diren mobilizazioak babestuz. Euskara da bide bakarra, hemen eta orain, basoa euskaraz! Euskararen aurkako erasoak asko eta anitzak izan dira. Erasotu nahi gaituzte azterketen bidez eta erasotu nahi izan gaituzte abestien bidez. Zabal dezagun hemeroteka. Kontuz, hautsa karrotuko ditugu eta. Eta eskola garaiak ekarriko ditugu gogora duela 1986 urte, 1730 urtarrilaren 9 eskolan euskara erabiltzea debekatu zuen Beasaingo udalak. Euskararen erabilera eskolan zigortzen duen dokumentutako lehen aipamena da Beasaingoa. Gainera, herriko maisuarekin egindako kontratuan, ikasgelan euskaraz hitz egiten zuten haurrak behartzen moduan zigortzea erabaki zuten. Ipar Euskal Herrian ere, antzeko, duela 232 urte, 1784ko urtarrilaren 27an, euskara fanatismoaren hizkuntza zela esan zuen Frantziar iraultzako Bareg politikariak.
Salbamendu publikoaren batzordearen hizkuntzen inguruko txostenean azaldu zuen euskaldunek frantsesa eta lege frantsesak ikasteko obligazioa zutela. Txosten horretan euskaraz gain bretainera, alemaniera eta italieraren aurkako mezuak ere bota zituen, pentsa. Konta dezaket kanta untan ez dire aitzak soberan koloreak testurak errekak taloreak atera zaizkidake ahotikan. Izenekin ere arazo ugari izan dituzte euskararen etsaiek historian zehar. Duela 176 urte, 1860ko otsailaren 24ean, kale izendegian euskara debekatu zuen Espainiako gobernazio ministro Posada Herrerak. Bere hitzetan dialektoak bizirik ziren guneetan, eta berarentzat euskara dialektoa zen, errotulazioa soilik espainolez izenetara mugatu bertzela arautu zuen. Kale izenekin arazoak bazeuden pertsona izenekin are gehiago, duela 116 urte 1910ko otsailaren 3an, aurrei izen euskaldunak jartzea debekatu zuen, Kadena Eleta Gasteizko apezpiku nafarrak. Apezpikun ustetan, abertzaletasunak gaztei adimena ilundu eta bihotza usteltzen zien. Julen, izen aldatu behar dizugu? Seguro, Bueno, ikusiko dugu hori, Tira, duela 130 urte, 1886ko maiatzaren 27an, telefonoteiak euskaraz hastea debekatu zuten Hego Euskal Herrian. Hauxe abisatu zuten. Telegrafoetako langileak elkarrizketa eteteko zigorra aplikatuko du, bere ardura baita lokutorioetan zer esaten den entzutea. Barnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, tatarara. Jarrai dezagun ba izenekin, 1940ko abenduaren 2an, Zornotzako Hierriko euskarazko inskripzioak kendu eta gaztelaniazkoak jartzeko agindu zuten agintari frankistek. Euskaraz idatzitako harriak kendu behar izan zituzten hauen jabek zigortuak izango ez baziren. Heriotzean ere, bakerik ez. 9 urte beranduago horixe bera agindu zuen Gernikako alkate frankista Vicente Rojok. Han ere, euskaraz idatzitako harriak kendu behar izan zituzten jabeek zigortuak izango ez baziren. Eta entzun hau, duela 81 urte, 1945ko urtarriaren 24an, itsasontziei euskarazko izenak jartzea debekatu zuen gobernu frankistak. Industria eta merkataritza ministerioak aginduta izan zen, Espainiar nazioaren batasunaren aurkako simbolotzat jotzen zituzten euskal izenak, eta gaztelania inposatu zuten, ehunka itsasontziren izena aldatu behar izan zuten. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu ahotsaol, eguzkiari uluka,
Eta hemen efemeride borobil bat duela 260 urte, 1776ko azaroaren batean, euskarazko argitalpenak debekatu zituzten Espainiako estatuan. Zehazki, Agustin Kardaberaz jesuitak idatziriko Loiolako San Inazioren bizitzari buruzko liburua inprimatzea debekatu zuen Arandako kondeak, euskaraz idatzia zegoelako. Era berean, kondearen baimenik gabe gaztelania etzen hizkuntzetan liburuak inprimatzeko lizentziarik etzela emango zehaztu zuten debeku agirian. 80 urte, 1936ko abuztuaren 11an, frankistek euskarazko liburuak errezituzten Tolosako plazazarrean. Hartu berritan, Ixaka López Mendizabal kultur eragilearen liburuak eta argitaletxe arpilatu zituzten, udal liburutegiko eta eskoletako euskarazko liburuak bata bestearen gainean jarri eta su eman zieten. Goiuri utzi abesteari eta kontu zea preso eramango zaituzten. Duela 61 urte 1965ko martxoaren 28an, euskaraz abesteagatik atxilotu zituen Guardia Zibilak gazte ondarrutar batzuk. 15 eta 17 urte bitarteko gazteak ziren eta tiro abesten ari ziren bigarren karlistadako kanta baten moldaketa abertzalea. Eta Ondarrutik Lekeitiora, duela 39 urte, 1987ko apirilaren 11an, ertzaintzak 2 lagun atxilotu zituen Lekeition haiekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik. 2 egun egin zituzten kuartelean, agenteekin gaztelaniaz mintzatzeari uko egin ziotelako. Bueno, atxilotzen banaute etorri nirekin epaitegira, Duela 24 urte, 2002ko abenduaren 17an, istiloak izan ziren Baionako epaitegian zuzen eta demoetako 2 nakideren epaiketan, euskaraz deklaratzea ukatu zietelako. Akusatuei babesa adieraztera joandakoek eserialdia egin zuten eta poliziak gas negarreragilea erabili eta kolpeka bortitz atera zituen. Txomin Peien euskaltzaina, arnas hartzeko zailtasunekin eta gazte bat larri eraman zituzten ospitalera. Ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu, denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Zein da bidea, barrenak liberatzeko. Eta gaur hona ekarri gaituen arrazoiarekin oso bat datorren efemeride bat aipatu nahi dizuet. Duela 50 urte, 1976ko abuztuaren 28an, batxilergoa euskaraz egin nahi izatea ergelkeria zela esan zuen Espainiako presidenteak. Paris Match aldizkarian egin zioten elkarrizketa Adolfo Suarezi eta ergelkeria zela esateaz gain hauxe esan zuen. Lehenik aurki iezazkidazu kimika nuklearra euskaraz irakasteko gai diren irakasleak izan gaitezen serioak. Bilboko Unibertsitate Autonomoko Fisika irakasle Joserra Etxeberriak honela erantzun zion publikoki presidenteari. Posible da, eta 2 gauza baino ez dira behar horretarako. Pertsona batek euskaraz jakitea eta fisika nuklearra jakitea. Esan gabeko hitzak, hiltzek bezala burundabiltza. Noiz egin hitz, noiz komunikatu, noiz amore eman, noiz amore hartu. Ta esan dako hitzak. Horixe izango dugu gaur izpide, hezkuntza eta euskara Bernat Etxepare lizeora etorri gara, basua euskaraz egin ahal izatea eskatzen duten ikasleekin hitz egitera. Naroa Urrizaga, Aize Urrutiko etxea eta Joane Larre etorriko dira gure mahaira. Baina irakasleak ere elkarrizketatuko ditugu, interesatzen zaigu jakitea beraiek ere zer pentsatzen duten. Lagun gehiago ere gonbidatu ditugu gurera, noski Maider Zigarro abeslaria etorriko da eta agian zerbait abestuko du. Eta eleaniztasunaz bere osotasunean hitz egingo dugu, ze onura ditu txikitatik 2 edo gehiago jakiteak.
nola eragiten digu, horretaz ere arituko gara. Entzuleok, maiatzak 12 ditu gaur eta aste artea da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete eta gu Bernat Etxepare Lizeoan eta hau jendez gainezka dabil. Egunon guztioi, plazer bat gaur hemen zuekin aritzea. Nahi baduzue gurekin dantza egin. Zuekin entzule, ikusle eta publiko zaretenok Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon! Eta zuekin Julen Goikoetxe Orbegozo dagoeneko zure jertxiak jaso ditu, lorak. Jasotzen ari gira, gaiak ugekira jasotzen ditugun. Egunon! Hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1180 edizioa du, goizak 10:22 minutu, maiatzak 12 eta sanda bezala hementxe gara Bernat Etxepare Institutuan, Bernat Etxepare Lizeoan, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko asmotan, zuekin eta bertako protagonistekin. Irakasle, ikasle eta bestelakoak ere izango dira gurean eta argitu beharko digun Maider Zigarroak gitarra ekarri ote duen. Ekarri du, ezta? Dena ondo. Hasi gaitezke hemen proposamenak egiten. Ea ikasle gero 12 lorden gutxiagotan nahiko duten gurekin batera mendian gora aritza kantatu, Maider. Hori bada aukeretako bat, ezta? Zatoz gurera, Maider. Hurbildu gure mikrofonotara. Esan dago entzuleok bigarren kafean zaretela, naiz irratian, gu pozik, estu, teknika guztia behar den tokian kokatzeko, baina martxan gara, irudiz ikusten gaituzue, entzuten gaituzue, egurrezko maila dugu eta zura ikutuko dugu, arazorik gabe aurrera egiteko moduan, otegaren esandakoa. Ongi etorri guztioi, bagoaz gaurko abiatzera. Segituan orkestuko dizugu Maider Zigarroa, baina maite duten tartean ere kokatu beharra daukagu Goiuri eta gaur hemendik bereziari gara, baina ezin uko egin, ezin salto egin, 1180 programa hauetan gure izan ditugun maite duten tarteari. Zina zure maite duta, Goiuri? Begira ona etorrita, nahiko argi zegoen, zer esatera nindoan. Maite dut horrelako arriskuak hartzera ausartzen diren ikasleak, ona etorri gara, desobedientziarako deia egin dutelako instituto hontako ikasleek, naiz eta jakin horrek ondorioak izango dituela beraientzat, eta horixe da nere gaurko maite duta ez. Eskubideen alde eta borroka zabal edo handiago baten alde, beraien gorputzak, beraien burua eta beraien izena-bizenak jartzen dituzten horiek guztiak maite ditut. Zaintzaien greban lanera joaten ez den garbitzaia bezala, baixoara joan eta euskaraz erantzungo duen ikaslea edo beste edozein greba edo botere erakustaldien aurrean oihu eta horru egiten duen hori, ez? Beraientzat nere maite duta. Julen Goikoetxe Orbegozo, zure maite dutak uste dut itxaron egin beharko duela. Entzun.
Saiatu nahi sinkronizatzen entzuten ari garen azterketak euskeraz xutiken kantu hau. Hemen Bernat Etxepare lizeoaren olastokian entzun daiteke, baina guok zuenean zuzenean ere jarriko dugu. Debekatu behar dugu debekua, denekukan behar bat dute lekua. Debekatu behar dugu debekua. Hemen txari gara esan da bezala, kantu honek ere bidali ditu ikasgeletara ikasleak, gero berriz ere gurean izango ditugu, baina azterketak euskaraz xutiken kantu honekin, Juleni bere maite duta ere, eskatu behar diot, Julen? Hala, ni begira maite dut, ez dakit, estimatzen duzun jendeari gauzak asko poztu gintuen, larun batean finalerdia jokatuko dut, finaleran sartzeko sortea badagoen, baina igandean, atzo ere ipatu zenuten, Bidasoa itzulia jokatu dela asteburuan, eta igandean, hirugarren eta azken etapak, armaiera, xelebre xamarra edo izan zuen, azken kilometroetan, taldetxo bat heldu zen helmuga inguru horretara, baina azken kilometroaren barruan, liderra, ordura arte lasterketan lider zioanak eroriko bat izan zuen. Eta helmugara atzerapenarekin iritsi zen eta atzerapen hori aplikatu ezkero, itzulia galdu egiten zuen. Kontua da, epaileak elkartu zirela, ea erorikoa zergatik izan zen, entzulei azalduko digu, eroriko bat izaten denean azken kilometroen barruan, badagoela arau bat esaten duena, txirrindulariei, denbora berdina erorikoan izan diren txirrindulariei, irabazleen denbora bera edo sartu diren taldearen denbora bera ematen zaiela, baina horre badaude nabardura edo salbuespenak eta horietako bat bada, erorikoa txirrindulari batek berak eragin baldin badu edo bakarrik erori baldin bada, etzaio lege hori edo arau hori aplikatzen eta orduan eztabaida zegoen epaileen artean, taldeetako ziklisten artean, zuzendarien artean. Kontua da etapa bera, gure etxe honetako lagun ere baden Ander Altuna taldeak zuzentzen duen finisher taldeko ziklista batek irabazi zuela, eta une batean ikusi nuen Ander, inguratu zitzaidan horrela, eta non daude epaileak eta oso serio Ander normalean, persona serioa bada, baina hain serio behin ez nuen ikusi, eta pasazuten ia ordu betean eztabaidan, nor imango zioten, nor irabaziko zuen, eta azkenerako behintzat, epaileek egin zuten interpretazioaren arabera, ordura arte lidertzenari galdu zuen denbora, eragin egin zioten, galdu zuen denbora hori sartu egin zioten, beraz, azkenerako, Ander Altunaren taldeko Lajarinek irabazi zuen, eta gero Ander Altuna irripartxu bat, ikusteko aukera izan nuen, eta postekoa da ez, une estua pasako zituzten, eztabaidan ariko ziren, baina azkenerako, estimuan dugun, Ander Altunaren mesedetan atera ziren gauzak, eta hori maite dut, estimatzen dudan jendeari gauzak ondo dazkionean. Galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, jakin bazen uzure bihurri opegi hori, zenbat gustatzen zaidan, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, bihotza girari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan. Suzko erroberak bihurtzen gara, suzko erroberak gauaren babesean. Entzuleok nik nire maite dut ere, kontatuko dizuet, segituan irakasleen presentzi izango dugu gurekin hemen Bernat Etxepare lizeoan, baina Maider Zigarroa ekarri dugu gureraino eta agurtu behar dugu orain mikrofona ja martxan dugula. Maider, egunon? Egunon. Zer modu zara? Ondo, hemen izaitea zuekin borroka hortan ere,
biziki pozik bai. Eskertzen dizugu gaur gurekin bat egitea, Maider, aipatu genuen atzo, eta gero hariko gara zurekin, ez, euskararekin zerketa nola lotu zaituen, zerketa nola lotzen dituen zure semeak, eta zerketa nola egiten zaituen kantu eginarazi, baina gaur kantu bat egingo genuela hori adostu dugu, ez daukaguna garbi? Uste dut ez zuk ez nik, ze kantu egingo dugun, ze kantu egingo duzun? Depende ere ez balin bagira bakarrik izanen, zertako ez egitea mendian gora aritza gurekin parte hartzaileak atsemaiten bali maitugu, hobe. Saiatuko gara ikasle batzuk behintzat, eguerdiko 12 laurden gutxiago inguru horretan, hemen gure set inguru honetan uki ditzakegun, eta mendian gora aritza elkarrekin abestu denok, nolabait, gaurko saioaren aldarrikapen konstante horretan modu goxoago batean amaitzeko. Baina posible baldin bada, ze azterketa garaian dabiltza, gaur noski lehentasuna ere badu, basua euskeraz egiteko aldarrikapen horrek, eta ikusiko dugu, baina Maider gero zurekin ariko gara, bai musikaz, bai euskaraz, bai alako aldarrikapenetaz, eta erabakiko dugu, nondik nora abestu. Ari gara hemen maite ditugun gauzetaz, galdetuko dizut. Zer maite duen Maider zigarroak? Hainitz gauzak maite ditut, hor jaiteko argi dutala erri urratxetik ateratuz. Euskarazko gauzak, euskarazko partekatzaileak nora ezan, hori bai unkitzen hau hainitz, sustraiak sakon zen ditu hainitz. Maider zigarroa eskertzen ditzugu gaur gurekin egotea, nahi baduzu gitarra horren bila joan, guk saioarekin aurrera egingo dugu eta gero izango gara berriz ere. Mi esker. Eskerrik asko, bentzuleok Maider gurekin izango dugu ondoren esan da bezala, suzko erroberak ari ginen entzuten bulegoren kantua, baina aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko nik ere nire maite duta kontatu beharko dizuet, eta bitartean, uste dut, gonbitearen aroa eta izeri egingo diegula gure setean eseritzeko, eta ez barkatu irakasleen txanda dugu orain, ezta? Hemen ni ari naiz ordenak aldatzen eta esango nuke oraintxe Garikoitz eta Xoleren txanda dela gurean, beraz hurbil daitezela, eta nik bien bitartean esandakoa, nahi nuke nire maite duta ere elkar banatu zuekin, Julen, Goiuri eta baita gure entzulekin. Pixka bat, Goiurik ondu duen maite dut horren harira ere esango nuke, maite dudala ez, ikustea badagoela gazteen artean militantzia, badagoela gazteen artean borrokarako grin hori, badagoela justu ez dena aldarrikatu eta gainera aldarrikapen horietan kosteak asumitzeko, minak eta zauriak asumitzeko indar hori, kemen hori, aipatzen dugun bezala, gauzatzen ari diren borroka hau ez delako doainik eta borrokak ere zentzu horrela hartzen duelako, ez, koste bat duenean, ondorio bat duenean, eta beraz nire maite duta zalantzarik gabe eurei, eta bide batez maite dut horrelako egoera baten aurrean irratsaio bat egin, irratiaren eta uinen indar txiki hori ere baliatu, ona Baionara etorri, eta lotzeko eta josteko eurak aldarrikatzen ari diren hori gure entzuleekin. Gaur Aitz Ostolaza bateria jole eta lagunak hemen lizeoan lanean diarduena hurbildu zait, enekien hemen topatuko nuenik aspaldiko laguna dut eta esan dit, Inigo, hegoaldean badakite basoa zer den? Aitz, uste dut horrexegatik, irratsaio hau gaur hemendik egiteak ere bazuela zentzua, gure entzuleak mugaren alde hontara iparraldean baditugulako, baina hegoaldean ere bai, eta uste dut entzuleok gaur akaso azkeneko asteetan entzun duzuen ikasleen aldarrikapen hori, hobetu ulertzeko aukera paregabea izango dugula, urrengo ordu eta erdi honetan. Goizeko 10 eta 35 minutu, esandakoa, maite dugula hemen egotea gaur, eskuzabal hartu gaituzte, eta bagoazela aurrera. Nean begiak, bazterrak eta egiak, txikiak txiki egiak, mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu, erdigunean begiak, ahazten ditugu, bazterrak eta egiak, zerote giragu, txikiak txiki egiak, ez denez, berandu mintza daitezela periferiak. Ezagutzean korronte orokorra hartu bidez idorra, izanagatik sendoa gogorra, darrik ez badu txik da enborra, ez da derrigorra, izatea zilborra, etzen duten antziko horra, Nafarroarekiko dugu zorra. Gure gora pilotan, gu borrokan, hain modu prekariotan, ez dira gutxilotan, gu zilotan, hau ezin da utzi hortan, ulertzera iritsi, nahi dut lehen bizi, gu zergatik bimundutan bizi, aurre iritzi, itxi, oiei, hobe zaileatea, itxi.
gauzak aldatzen dira mantxo. Gaur da atzo, jaso dugunetik eraiki gira, begira, nola ez egin paso, ustezko euskaldunek ere deitu banauteka batxo. Oiek erkidetik, gure erbinetik, ez goaz bide berdinetik, izan ekinetik, nola ezinetik, egiten dugu girenetik, oien aldetik, oien taldetik, baztertu ginduzen estalpetik, eguzkia baino gehiago ateratzen ari da ekialdetik. Erdigunean begiak, bazterrak eta egiak, txikiak txiki egiak, mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu, erdigunean begiak, ahazten ditugu, bazterrak eta egiak, zerote giragu, txikiak txiki egiak, ez denez, berandu mintza daitezela periferiak, zergatik ditugu, erdigunean Odeien periferiak ari gara entzuten, Odei Barrosoren periferiak kantu hau askotan, gure saioan entzun duzuena, zuzenean ere Odei gure elkarrezketa akustikoetan elkarbanatu zuena, baina gaur periferietan ez gaur gai izan nahi dugun, borroka honen erdigunean kokatu gara, eta segituan esan da bezala, Bernat Etxepare Lizeoko irakasleekin hizketan aritzeko aukera izango dugu entzulak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuleok bagoaz aurrera esan da bezala, eta Garikoitz Mujika eta Xole Mariluz, Bernat Etxepare Lizeoko irakasleak gurean ditugu. Egun honetan ongi etorri bioi, bikote. Bai, miskar berdin zoi ere. Bai, egunon. Zer modu zarete? Ondo. Ongi. Ari gara hemen aipatzen, borroka ari gara hemen aipatzen, aldarrikapena ari gara aipatzen nolabait ikasleen, euskeraz aritzeko eskubide hori. Eurak protagonista eta gaur goizeko 11etan gurean izango ditugu, hiru ikasle, lehenengoko 2 eta terminaleko bat. Baina nahi genuen zuekin ere aritu, ze horrelako, ez dakit, mobilizazio bat, horrelako ikasleen erreakzio bat ikusten denean, ez dakit irakasle bezala zer sentitzen den, batetik akaso harrotasuna, bestetik ze ondorio dakartzan honek, borroka hau ez da berria bestalde, zuei ere beste modu batzuetara akaso egokitu zaizu iraganean. Kontai guztuen nola sentitzen zareten, gu azken astetan behintzat bizitzen ari garen berri eta borroka hauen inguruan. Nik lehenik esanen nuke harrotasuna, zeren gainetik, lehenik hori hainitzetan aipatzen da, gaur egun jendartean ere gazteriaren inguruko hainbat kezka, eta hori ziklikoa dena, ez dena berria, beti aurreko belaunaldia, ondorengo belaunaldiaz ala kezkatua da. Bai, ez da? Beti, uste hori ziklikoa dela. Baina, funtsean gauza simple bat gertatzen ari dena, hain simplea ez dena, eta hemen, erabat bidegabea den egoera baten aintzinean, gazte batzuek, ahotsa altxatzeko, eta borrokatzeko eta desobedientzia zibila jotzeko erabakia hartu dute. Eta hori, usten dut, jendarte batentzat biziki sintoma sanoa dena, eta irakasle bezala, espiritu kritikoa eta hainbetetan aipatzen ditugun gaien aintzinean, horren sintoma bat, eta horregatik harro gaude. Xole? Bai, zer eta gainera gure hizkuntzaren alde eta ikusteak gazteak ari direla horren alde ere, hau edera da. Zeren ezkinan ematen du atxikiak direla, nahi dutela lortu justu euskararen aldeko alduten guzia, nahi du eskubideak eta mintzatu eta ikasketak segitu eskuaraz. Eta lotura txiki bat egin nahi nuke aintzineko Odeien kantuarekin, anekdota txiki batekin bere anaiak ezin izan zuen joan lehen urtean egualderat ikasterat, alta ikasle brillantea zen, baina garaian komplikatuagoa ere zen eta sartzeko nota oso handia behartzen sartzeko egualdean. Hemen frantsesez pasatu zuen basoa, dena frantsesez, nota oso nahi izan zuen frantziar estatuko, baina ez nahikoa sartzeko egualdean.
Gero hemen egin zuen urte bat frantsesez, iparraldean baina frantsesez, eta gero lortu zuen sartzea igualdean, eta biziki bilbide polita egin du dena eskuaraz, eta bistan da, brillante zen, ondorioz ikasketak ere araberakoak egin ditu. Baina ezin izan du sartu. Eta hori da azkenean dugun traba handian dip. Horre, gaurko sarreran aipatzen aritu gara ez, mendeetan gure hizkuntzak izandako debekuak, hegoaldean Espainiar estatuaren menpe eta iparraldean Frantziar estatuaren menpe debeku horiek, instituzioen jarrerak eta ezberdinak izan dira, garaiaren arabera, baina bada lerro amankomun bat eta izan da urraketa horiek eman direla. Eta hemen lehenengo ñabardura, urraketa ez dela berria, alegia. Zuk oraintxe aipatu duzun adibidean ikusten da, iparraldean euskeraz aritu nahi eta bizimodu ikasketa prozesu bat euskeraz egitea, zaila izan dela hamarkada eta hamarkadetan. Eta ziurrenik euskeraz ikasteko aukera bermatu eta indartu den heinean, desoreka hori nabarmen ari dela nolabait zauria sortzen, ez? Bai, hor bada erroko arazo bat, ez? Eta da, Parisetik egiten dira legeak, estaduan hizkuntza bakarra balego bezala, eta hizkuntza hori gaina dominantea, eta hola eraiki dute frantses identitatea ere, ez haien nortasunaren handitasunetik, baizik eta besteak gutxi estetik, eta hori, ez gira historia kutsu baten hasiko, baina 19. eta 20. mendeko historia ikusten barin bada, ez dena frantses estaduko prozesua bakarrik, hortan aipatu duzuen bezala, antzekotasun izugarriak daude estadu espainolaren eraikuntzarekin, edo imperio britanikoen eraikuntzarekin, eta abar. Kontua da, erroraino sartua dute, frantsesa hizkuntza biziki garrantzitsua eta handia dela, eta gurea, azpi hizkuntza bat, eta ez dakit nola kalifikatuko duten, eta horrek sortzen du erroko arazoa, beraz, estaduan euskara ez da ofiziala, etengabe beti ari gira hemen borrokan aldarrikatzen espazioak borrokatzen, atxikitzen, eta horregatik momentu metafora hori intzelarik berbeta euskara zen borrokan, oialetxearen metafora aipatzen zen Lander Garrok egin zuen filman, funtsean beti gaudelako ekaitz baten erdian, oialetxe batean, eta beti dardaizo horretan gabiltza, eta hori da orain ere gertatzen zaiguna. Beraz, jarraitu behar dugu. Ze esperientziak erakusten digu gure egoskortasun horrekin, euskaldunok historian forgatu dunarekin, pixkanaka gauzak aintzinatzen ditugula. Eta ez da borroka berria, baina segitu behar dugu, ez dago alternatibarik. Horre aipatzen nuen lehen, aitz lagunak aipatu dela, inigo hegoaldean baldakite basoa, selektibitatea edo dela. Ez dakit denek badakiten, ez dakit zehazki ere esan daiteken selektibitatea bera denik, aldeak ere badirelako, horrexegatik aipatu dut ez gaur leheneko ikasleak izango ditugu, eurek basoaren azterketa izango dute, terminalekuek ere, hemen hegoaldeko batxiergoaren pareko hori 3 urtetan edo egiten da, lehenengoan bada, basoa egin beharra, badira xole, ñabardura batzuk, desberdintasun batzuk, baina finean, lehen Odeia nahiarekin aipatu bezala, unibertsitaterako sarbidean egin beharreko azterketa bat da, ez da? Hori da sarbiderako ematen duen azterketa, pasaportea edo bidaiatzeko, segitzeko, hori da. Eta hastean aipatzen bainuen oztopoak izan zirela, eta badira, bainan ere aintzin pausoak ere izan dira, eta justu lortu izan dugulakotz, akordioak eta aintzinaraztean adibidez unibertsitatean eta sartzeko, ego eskolegian eta, baina hori hainitzetan da izerdi handiarekin eta borontate kontua. Eta hor ere ikusten ditugun oztopoak, azkenean bada ere borontate kontua, eta hor da politikoa. Ematen hori da nire irakurketa bat, baina hizkuntza sakratua da frantsesa, hastean erraten zuen bezala garik, eta nazio frantsesa, horiek erraten baitute estatu bat nazio bat, eta eraiki dute horrela. Azkenean gaineratiko hizkuntza guziak baztertuz eta frantsesari alimaleko lekua eta leku bakarra ezagiz. Eta orduan pareta horren kontra askotan aurkitzen gara, bai. Baina esan gehituko nuke agian ere, ze pareta hori hor dago, baina kontua da pareta mugitzen ari dela eta ez zentzu onera baizik eta zentzu txarrera, eta involuzio batean gaude. Beste behin frogatzen dugu irabazitako eskubideak ez direla irabaziak, eta ez direla atxikitzen betirako, hau da, jendarte ez dela progresio bat etengabe beti oberen zuana, argita garbi, matematika 2019 arte aurreko basoa indarrean zelarik,
matematika euskeraz egin ziteken, esperimentalki, baina euskeraz egiten uzten ziguten, historiografia egiten zen bezala, eta 2020tik moztu digute hori. Beraz, horregia da izjoko batekin eta jokatu zuten, eta lortu zuten estabilizatzea, orain 2026an berriro matematikako froga matematika deiturik eta dena sartzen dute, eta hor, aurrekoan egin baziteken, beraz, egin da 2019 arte bazen aski zuzentzaile, bazen dena haien baso nazionalaren arabera antolatua irizpide guztiekin egin ziteken, 2026an, ezin da egin. Eta hor da, atzera paus hori argi eta garbia, eta berdina pasatzen zaigu ahozko haundia deitzen duten frogarekin, funtsan ahozko bat da, epaime baten aintzian egin behar dena. Badugu idatzia, sehaska eta hezkuntza nazionalen hitzarmenean, ahozko horren parte bat euskeraz egin daitekena, eta ez dute esekutatu nahi, eta alta haiek sinatu dute. Eta beraz hor ikusten da tematze etengabe bat eta jarrera politiko hori, baina gainera antzeruntz, beraz horregatik esaten un momentu batean, aski, zin dugu atzera gehiago egin. Bai, eta jakinez hor, azkenean hemen funtzionatzen dugu osoki eskuaraz, 3 urtez. Eta heldu da ekaina, eta bat-batean ilegalak gara. Azkenean normaltasun batetik, bilakatzen gara anormalak, edo ez dakit, egoera anormal batean hasteko. Eta hori izigarria da, bai ikaslentzat, eta guretzat ere, eta frustragarria zen azkenean, guk erakasten dugu gure hizkuntzan, prestatzen ditugu, eta bat-batean ezin dituzte frogak egin haien hizkuntzan. Eta ezin dira ebaluatuak izan baldintzetan. Hor, bada arazo bat, hor duan berdintasuna aipatzen delarik, hor ez da bermatu hasteko, hola funtzionatuz. Aipatzen ari zareten involuzio hori akaso bada, bidasoako muga hori nolabait zeharka gurutzatzen duen gai bat, ez? Alde bakoitzean bere berezitasunekin eta noski oso bestelako egoeretan hegoaldeko ikasleek euskeraz egin ezaketelako euren ikase bide hori. Akaso ez nahi genuken berme guztiekin, baina bai berme batzuekin. Baina involuzio hori ere badago bertan, ez, eta bada ziurrenik garaiari lotutako eta garai politikoi lotutako zerbait. Eta hor erresistentzia espazioiek hartzen dute, ez, bere biziko zilegitasuna. Eta ez ikasleen aldetik bakarrik, ez, ahozko handian esaterako bada ikasleen aldetik ere halako erresistentzia keinu bat azken urtean egin dena, euskeraz badakit nolabait irudikatzeko modua ikasleak eta beste epai maikideak adostuko balute ahozko handi hori euskeraz egin ahal izateko, naiz eta hau Frantziako basoaren testu inguruan ere ilegala litzateken, baina egiteko aukera egonda edo gertatu da, ezta? Bai, hori da, oindala 2 urte, ikusirik hitzarmen hori hortzela, Ipar Euskal Herriko 3 saretakoak, bai ikastoletan gabiltzana, gure kasuan bezala, baina bai eskola publiko frantsesean edo Giristinoan irakasle dabiltzan irakasle euskaldunak elkartu ginen, borondate hori gauzatzeko, aitzakerik ez dagoela aldarrikatzeko, eta beraz, epaimaietan irakasle euskalduna zelarik, beraz, belarripe eta bizi txapekin jokatuz, eskubide hori praktikara eramateko. Hor sartzen da zitalkeria martxan, ze hori egin genuen oen dela 2 urte, zer izan da estaduaren arrapostua urte bat geroago? Ez dute irakasle euskaldunik konbokatu. Eta hor da, beraz, ikusten da, zinez norarte joaten aldiren. Ez da, ezintasun bat dagoela, ezintasun politiko bat dago. Bakoitzak bere mamuekin, eta hor, azkenean desobedientzia hori mozteko, horretaraino iritsi dira, ez konbokatzeraino irakasle euskaldunak. Eta hori haiek antolatzen duten ez froga, hor 31 eskutik haiek dute. Xole saioaren hasieran entzun dugu eta gero ikasleek eurek izango dute ahotsa hemen gure mikrofonoetan, baina duela 10 bat egun, oraintxe buruz ez dute gogoan, pare bat aste labur izango dira, ez. Agerraldi batean esan zutela, euskara da bide bakarra eta guk hemen planto egingo dugu eta neurri hauek hartuko ditugu. Neurri horiek ondorioak ere badituzte, lehen aipatu du Garikoitzek harrotasuna, ez nizuke zuri kezkaren zama hori esleitu nahi, baina ez dakit kezka hori ere badagoen, neurtua dagoen zein ondoriotan eta zein ez hori ere ikusi dugu, ikasle batzuk esan dutela guk gure etorkizuna erabat baldintzatu nahi ez, bat egingo dugu mugimenduarekin, baina
akaso ezin mutur-muturrera eraman. Bueno, nola bizi duzue? Ez dakit txamponaren beste alde hori, arriskuarena, kezkarena, ardurarena. Bai, gu heldu bezala ezin dugu egan zer egin behar duten eta zer ez duten egin behar, hori haien autua da. Eta aldiz guk haiekin neurtzen dugu ze ondorio izan daitezken eta idea ez baita haien bidea oztopatzea ere azkenean nola egan horiek ez dira horiek obendunak azkenean. Eta orduan guk haiekin argiki begiratu dugu eta heldu bazaizkigu galdezka, begiratzen dugu ean orientazioan izaten alden ondorio edo ez, eta gero haiek neurtzen dute, zena azkenean horiek izanen dira idatziko dutenak. Arrixu hemen atzera bueltarik gabekoa da. Azterketa euskeraz egiteak suposatzen du zuzenean azterketa hori ez gainditzea, edo badago malgutasun espaziorik hor? Ordan, jada bada malgutasun espazio tiki bat, ez? Hori da esperantza, ez dakit, ikusi beharko dugu ze jarrera hartuko duten. Esan dute, frantsesez idatzi behar dela eta erantzun behar dela. Nik oraindik espero dut pertsona positiboa konsideratzen ez, beraz espero dut parean diren horiek oraindik empatia ariketa bat egitea. Bai, eta ez dituztela haien buruak oraindik katrameia handiago batean sartuko. Zeren eta azkenean zer da, euskeraz idatzia dagoelako ez zuzentzera joan nahi dira, eta ondorioz zeroak jartzera, eta ondorioz adibidez hor haien oinarrizko legeak ere, adin txikikoen eskubideak, bete beharrak, ukitzen ditu gauza initze haien hizkuntza eskubideak, haien ikasteko eskubideak, horiek denak ukitzen ditu, beraz, zinez joango dira horretaraino, nik espero dut ezetz, eta ondorioz desobedentzia ekintzaren aintzinean, parekoek ere, azkenean gauza sinpleen behar dut, ez badara aski masa kritiko zuzentzeko, zuzen ditzatzela azterketa horiek, zifrak arabeak dira, matematika irakaslean naiz, beraz horrez dute haiek ere arazo handirik izanen, eta gero, gaude aski matematika irakasle Ipar Euskal Herrian, haien irakasle izan gabe, azterketa horiek zuzentzeko, beraz, zinez, badute aukera, eta espero dut egingo dutela, eta ez direla katrapilatuko. Bestela, bai, hori da haien erabaki izanen da, zenbateraino joango diren kaltetzera, azterketa horrei dagokion zuzenketa zuzen hori egin gabe, zer nota jartzera, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Gero, koefizienteen aldetik, pisua ez du pisu handia. Nik eginen nuke zoritxarrez, zeren lehen matematikak pasatzen zituztelarik eskuaraz, koefizientea handiko ikasgai bat zen, baina zeren hor badire bi matematika, bada matematika denentzat, eta hor koefiziente tikikoa, hau da gaur egun jokoan dena, orain ikasketa zientifikoak segitzen dutenek, horiek frantsesez dena den pasatu beharko dute terminalean. Beraz, hori da, beraz ez dute arriskoan ematen haien basoa, kasik ez. Hor, zalantza txiki bat da, bat zenota nola hartua izan den, eta bi orientazioari begira, hortakotz hori lantzen dugu haiekin eskatuz geroz, ze ondorio izan daitezkeen, eta hola. Eta, berriro entzuleak kokatze aldera edo ez, aipatzen ari gara, lehenengo kurtsoko edo lehenengo urteko basoa hori, terminalekoa berriz hirugarren kurtsokoa, hirugarren kurtsoko hori aipatzen ari zarete, matematika espezifikoa hori frantsesez egin beharko dela? Hori da, hori aipatu nahi nuen, azkenean historikoki lortu ginuen historia geografia, lortu ginuen matematikak eskuaraz, beraz uste ginuen, nolean, bide polit batean sartua ginela eta ondoko gaiak ere etorriko zirela. Eta hor, garik erranduen bezala, ez dira etorri eta are gehiago kenduak izan dira. Beraz, gibelatze bat sentitu dugu, baina jakin behar da, hor badituztela froga batzuk, hor guai pasatuko dituztenak laister, froga oso importanteak haientzat, koefiziente handikoak, eta horiek denak, frantsesez pasatu behar dituzela, eta guk prestatzen ditugula eskualaz. Eta biztan da bukaeran eta ala ere neurriak hartzen ditugu ez kaltetuak izateko eta balintzak lortzeko pasa ditzaz dela frantsesez, baina
hor ere, ezin dute, azkenean 3 urteetan entrenatu dira hizkuntza batean, haien hizkuntzan, eta ukatua zaie pasatzea hizkuntza hortan. Esango nuke, ulertzeko pixka bat azterketaren egitura, 140 kontrol jarraika da, beraz, 3 hilabetean egiten diren azken 2 urtetan, batxillergoko azkenen 2 urtetan egiten den noten batazbesteko horrek, 140ko pisua du, eta 160 azterketak dira. Eta azterketa gaietan, bada frantsesa bai lehen urtean eta bai azken urtean 2 aldiz egiten dena, frantsesez egin behar, eta logikoa guztiez atxematen dugula, frantsesez egin dedin. Eta gero bada, beraz, ahozko hori, eta hori teorian parte bat euskaraz egiteko aukera irabazia genukena gauzatzen ez dena, eta badira, kendu baita azkenean funtsean zientzian edo letren edo erdibideko basoen eskematik pasatu ginen 2020an espezialitateen basorat, beraz badaude 7 gai ikasleek hautatzen, 7 gai horietan 3 hautatzen dituzte azkenean terminalean 2rekin iristeko, eta 2 horiek ere azterketak egiten dira. Eta hor dela, beraz, matematika espezialitatea, edo humanitateak espezialitatea, edo euskera espezialitatea, edo historiografia eta zientzia politikoak, espezialitate horiek egin behar dituzte, beraz, azterketan, eta hor momentuz, hor da atzera pauso erabatekoa eman dena, dena osoki frantsesez egitera behartzen gaituzte. Minutu gutxi batzuk eguerdiko 11etarako, zartxo baite pasat edo, baina iritsiko gara azken orduko boletina ere eskaintzera entzuleok, baina Garikoitz Mujika eta Xole Mariluzekin garela, ari gara, ez euskaraz aritzeko eskubidoien inguruan, euskaraz aritzeko eskubidoien baitan ere, bada nolabait Paristik iritsi den eta iristen ari diren bestelako erabakiak. Ez sehaskak jakinarazi du, irakasle gehigarriak behar dituela, datorren ikasturterako Frantziako Hezkuntza Ministerioa jakinarazi du ez dela irakasle gehigarririk jasoko, datorren ikasturteari begira bigarren mailetan 60 irakasle gehiago izatea eta lanbide heziketako sail berri bat irekitzeare aurreikusten du sehaskak, baina irakasle gehiago jaso ezean, hau zaila da, hau bideratu ahal izatea, plana hor dago, intentzio hor dago, eta Paris berriro aurka. Bai, azten ari gira. Beraz, sehaskan, bigarren mailan, gerozta ikasle gehiago ditugu, urrengo urtean lizeoan argita garbi lanbide heziketa sail berri bat irekiko dugu, erizain laguntzaile lanbide heziketa ziklo irekiko dugu. Beraz, hor, gela berri bat behar da, eta horrek badu 34 irakasle lan orduren gehikuntza. Bigarren mailan ere, lizeoan, aurre izen emateak betetzen barin badira, 5 gela izatetik, batxillergo orokorrean 6 gela izatera pasako gara, eta horrek ere badu kolegioetan ere, badira 2 kolegioetan beste 2 ikasgela gehiago izango direna, ikasleak hor daudelako, eta jaso dugun erantzuna da, aurten dauzkagun baliabidekin egin behar ditugula, 4 gela gehiago izango ditugularik urrengo urtean. Eta ez da posible. Ezin da. Eta irizpide horiek gelak sortzekoak ez da guk jartzen ditugun irizpideak, baizik eta ratio horiek gelak iriki itxi eztabaida horietan, hezkunde nazionalak jartzen dituen irizpideak dira. Eta irizpide horien arabera gela horiek hor egon behar dute, eta berriro beste behin, ezezkoa, ezakiten edo, egia da alde guztatik, diru mozketa gerrarako bada barra librea, nahi beste eta ez duz horrerako kontuan hartzen, baina hezkuntzarako eta osasungintzarako eta gizarte zerbitzuetarako beti arazoak eta murrizketak daude, bada tendentzia guzti hori, eta nik uste dut hor ondoan ere badala beste tendentzia, azkenan sehaska ez da sare bat gehiago, Ipar Euskal Herrian alfabetatu osoak, euskaldun osoak sortzen dituen sarea da, eta Parisitik beti bildurrez bedatzen zaio sehaskaren garapenari. Zorionez geroz eta gehiago gara, geroz eta gehiago izaten segi nahi dugu, eta hori ere oztopatzeko intentzio hor da. Bai, eta errealitate eta ondorioz, zer egan nahi du gure geletan, hartzen badugu kolegioetan, 12-15 urte artekoen geletan, 30 taldeak.
behartua gara egitea, eta horiek lizeoan nahiko lukete 30. Baina hizkuntza gutitu batean 30eko talde bat, bereziki hemen ingurune hauetan, nun askotan burasoek egiten duten D ereduaren autua haien aurrek euskaraz ikasteko eta euskara menperatzeko, nola egiten da? Nola egiten dugu 30eko gela batean ikasleak momentu bakarra dute euskaraz entzuteko, mintzatzeko, pixkat kanpoan ere, beraz, hor, baldintzak ere ez ditugu behar den bezalako azkenean lana ere mateko, eta hor, arriskuan ere ematen dute, nunbait, hola, gu tratatuz bertze hizkuntza hegemoniko baten sistema batean bagine bezala. Ez, hizkuntza zoritxarrez gutitu batean ari gara. Txole, oztopoiek Paristik soilik ez, Urruñako alkatearen erabakia ere duela gutxi jakin berri dugu, beraz, gertuago ere oztopoiek badaude sehaskaren proiektuan nolabait ahultzeko edo bintzat garatzen ez usteko ez. Bai, orduan zorionez, begiratzen badugu emaitzak eta hauteskundeetan eta zorionez gora doa ikastolen aldeko azkenean nola ejan hauzapezen eta erriko etxean kopurua, beraz hori guretzat berri hona da, bainan baditugu olako batzuetan olako egoerak eta Urruña ez da txikia, Urruña da erri jaundinetariko bat, 11.000 bizaldeko erri bat, eta hori bai eskualarentzat, ikastolarentzat ez da bat ere berri hona. Baina azkenean behar bada batzuetan olako kolpeak ere ekartzen dute jendeak erantzuten duela, eta hori da esperantza ez, jendeak jakinen duela erantzuten behar den bezala. Kaltetuak asko dira, gurasoak, ikasleak, irakasleak noski, proiektua bera, lehen ere protestara jotzen, aurrikusten da, horrelako kale hartzerik erabaki hauen aurrean, Garikoitz? Ba, ikusiko justu gaur atxaldean hartu dugun lehen neurria da, beraz, bigarren mailan sehaskan erabaki dugu kurtsoak etetea, eta arratsaldeko 2etan, beraz, elkartuko gira sehaskaren egoitzan kanbon, 5 kolegioetako eta sehaskako lizioko ekipa guztiak, egoeraren informazioa lehen hautik jakin dezagun, eta justuki hurrengo urratsak zer diren emateko, baina bai, uste dut ezinbestez beharko dugula berriro mugitu. Ez bai da beste biderik. Hori da. Jan-Mark Uarte, Bordeleko errektoreak bere hitza ez du bete, ez dakite harreman gehiago izatea espero duzuen, zertan dena? Bai, espero dut, usten dut, hemen ere beste behin, ez da guk diogulako edo nahi genituzken, Xulek aipatu du, baliabide gehiago nahiko nituzke ez bairik gabe, baina deia mahai gainean dagoena da, haien arauen eta haien irizpiden arabera egon beharko lukeena. Beraz, eskaera oso argia da, aplikatu ezazue zuena. Hori da, aplikatzea bat, eta baita ere, Jean-Marc izan ditu LEDerak, eta LEDer horiek behar bada lagunduko dute mengo, eta bada mugimendua bada, hautetxeen partetik, bada gizarte zibilaren partetik, orduan guk erakusten baldin badugu ere, erresago izanen da bera mugiaraztea azkenean gainetik edo ez dakigun hondik. Xole Mariluz, Garikoitz Mujika, Bernat Etxepare Lizeoko irakasle eta zuzendaria, eskertzen dizuegu benetan, gaur gurekin tartea hartzeagatik, gaur zuenera ateak zabaldu eta eskuzabal hartzea. Jarraituko dugu harremanetan, ze borroka honek zoritxarrez ez du epe motzean amaitzeko inungo itxura eta tankerarik, beraz harremanetan gara eta mila esker. Gertatzen da, noizbenka oraindik hemen zira. Jurgi Ekiza kantuan noiz behinka eta gu segituan, minutu baten buruan estudio zentraletara salto egiteko prest, antxe, azken ordukoa bilduko dugu, eta, boletinaren ostean, lizeoko ikasleekin aritzeko aukera izango dugu, entzuleok.
Goizeko 11:06 minutu eta zinegin bezala bagoaz azken ordukoaren bila gure estudioetara. Bertan Lander Martinez lankidea prest dugu eta azken ordukoa gurera ekartzeko. Lander Martinez, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzule guzti oiere. Tubos Reunidoseko langile gutxi batzuk lanera itzuli dira astearte honetan Amurrioko lantegian langileen gehiengoak greban jarraitzen du bitartean. Enpresako zuzendaritzak autobusak jarri ditu, behar ginen itzulera errazteko. Esan bezala langile kopuru txiki bat lanera itzuli da Amurrioko Tubos Reunidosen lantegira gehiengoak greban jarraitzen duen bitartean lanpostuak mantentzeko aleginean, erabakia joan den ostegunean hartu zuen langileen laurden batek gehiengo sindikalaren oniritzirik gabe. Astearte honetan lanera egin duten itzulera oso murritza izan den arren datu zehatzak ezagutzea zaila da enpresak jarritako autobusek kortinak zeramatzaten eta horien okupazio maila zein den jakitea zailduz. Ertzaintzaren dotazioek ere ibilgailuak eskoltatu dituzte, naiz eta ez den inongo gorabeherarik izan, hori bai autobusak lantogira heltzen ari zirela sarreran greban jarraitzen duten langileek modu ironikoan txalo egin diete lanera itzuli direnei joan den ostegunean bozketaren ostean egin zuten bezala. Oier Bidaurratzaga Lab sindikatuak Tubos Reunidosen duen ordezkariak onartu du langileen gehiengoaren artean tristura eragin duela eta lanera itzuli diren horiek enpresaren presioari men egin diotela. Ordezkari sindikalak gaineratu duenez, enpresako zuzendaria lantokira joan da, ohikoa ez dena greba hautsi duten langilei babesa emateko. Ikusteke dago orain lanera itzuli den langile kopuru urriarekin posible izan den jarduera normaltasunez garatzea, baina bien bitartean gehiengo sindikalak datozen egunotan erabakiko du jarraitu beharreko bide horria. Eta esango dugu ere, Semillei Belarra elkarteak botere abusu gisa sailkatu du Guardia Zibilak Madrilen kanpatzea debekatu izana, hala ere pozik agertu dira beren eskakizunek lortu duten entzuteagatik. Guardia Zibilak Semillei Belarra Nafarroako nekazaritza eta beltzaintza elkartea asteburu honetan nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioaren egoitzaren aurrean egindako kanpaldia altxatzera behartu du. Salatu dutenez, Guardia Zibilaren agenteak agertu zitzaizkien esateko Espainiako gobernuak Madrilen duen ordezkaritzak aurrez emandako baimena baliogabetzen zuela eta ondorioz egoitzaren sarreratik urrun eta ainagerian ez zegoen beste leku batera. Kanpatzen jarraitzeko aukera eman zietela gertatutakoa botere gehiegikeriatzat joz. Dena den elkarteak ekintzaren gaineko balantze positiboa egin du, haien posizionamendua publiko egiteaz gain eta ministerioari eskakizunak jasotzen dituen dokumentu bat helarazteaz gain simbolikoki lortu baitzuten irudikatzea bizi duten egoera. Nekazaritza ministerioaren ateetan gariak garagarra artoa eta arroza bota zituzten eta hainbat edabidek horren berri eman zutela azpimarratu dute, haien eskakizunak herritarren gana zabalduz. Esango dugu ere, goizeko 11:09 diren honetan ez dugula aparteko gertakaririk nabarmentzeko. Euskal Errepidetan lasaitasuna gailentzen da, beraz seinalea bigarren kafeako lankideei itzuliko dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martinez, guk aurrera egingo dugu segituan, dagoeneko prest ditugu gurean, Naroa, Aize eta Joane, baina gure txatare borborka daukagu eta goizean abiadura bizian hasi garen horretan, nolabait aitortzarik egin gabe utzi ditugu. Beraz, hemen txegorkak idatzi digu egunon, Twitchen ez da entzuten, konturatu gara, baina orain entzuten da, aspaldian entzuten zen. Orain ze ederra irudia, kamara ederrak dituzue, lasai, Imanole konponduko du dena. Imanoleko dena konpondu barba du. Famonei adoke Imanolek, estima ondia dioti Imanoli, ez pentsa. Noak ere esan zuen, berarekin egin zuela amets, berak zuzendu konpondu ziola ordenagailuko araza. Baina gauzat esango dizuete, mikrofono horiek maiderrentzat eta ondo daude, prestuztea, baina planoaren erdi-erdian daukago mikrofona, eta igual mikrofona baztertu dezakegu, lasai. Protagonismoa mikrofon horrek gero izango du, Maider zigarroak abestu egingo duelako, baina bitartean gure gonbidatuak izango ditugu protagonista. Aizue, badakizue aurrekoan Maiderrek kontzertuan kendu zituen zapatak, hori bai dela bela Maider, zederra eta sorpresak ere, izan zituen kontzertuan, gero konta dezala, debako kontzertua zari da gorka, han izan zen? Sekreturik ez, Jakin genuen publiko asko ez, baina ona izan zela, Maider, hori aipatu genuen lehenguan arekin ere. Julen, ze sudadea ederra duzun, gora Goikoetxea? Alegiako ikastetxeko, ikasbideiarako, ateratako arropa da. Baina ez dira geratzen. Osan barrizun, oso ondo ekarria, gaurkorako, baina hemen igual ikasbideiarako baino beste gauza batzutarako beharko dituzte diruak, eta hortxe kamiseta ere jantzita ikusten ditugu, azterketak euskeraz, basio euskaraz, horiek izango dira salgaiak aso, eta gero galdetuko diegu nola eta noiz.
akaso guia adinez gora joan da, ez gara kamiseta horiek jazteko ja espektroan sartuko. Gure neurriko baldin badaude, adina aparte utziko du. Galdetuko diogu. Bueno, bere dantzan 23koa, nik uste gaur dantzan nahiko txukun egin dugula, eta 23 justu xamarrekoa ikusten dut, baina, hau Maider, Jarri Kaskoak, emozionatuta nago, krak batzuk zeate, egunon gaztiak, egunon, indioker, siestarako, arratsalderako, zer? Galdetu bizikletaz ari ginen txirrendularitzaz. Eta Julen aritu da. Indioker txatean, elkarri ari dira galdezka, ea ziklismo zaleak diren ala ez. Eta gorkak aipatu du siestarako baietz. Indiokerre jarri du, ez altzio niño konpondu arazoa noari. Bai, ni konpondu baina merituak beste batzuk eraman hori ere, bada etxe hontako nolaiteko, ez dakit, mantra moduko bat. Tira, goizeko 10ak ez, 11ak eta 12 minutu ditugun honetan, Julenek zuzendu aurretik, bagoaz aurrera esan da bezala, gaurko gure 3 protagonistak behar bezala orkestera. Guaitzen artean galdurik begirada bizi-bizirik Jaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten argazki eixo Maiatzaren 12 da eta tarteka laino artean ageri den eguzkiak dio ekaina gertu dagoela. Euskal Herrian neraberen bat gertu duen orak badaki horrek zer esan nahi duen. Ikasturte amaierako azterketak badatozela. Proba aurreko urduritasunei ordea, borrokatzeko beharra batu zaie, saskako ikaslei. Apirilean iritsi zen Bordeleko Akademiaren Baxoko leheneko matematikako proba euskaraz egiteko eskaeraren ezezkoa. Tamalez, eskubideak ez baititugu betiko irabazita. Bada, ezezkoaren aurrean, hezkuntza komunitate euskaltzalea mobilizatu eginda. Hain zuzen, Bernate Etxepare Lizeoko ikasleek aurrera pauso bat emateko iniziatiba hartu dute, eta azterketa euskaraz erantzunen dutela jakinarazi dute. Jakinda, horrela, beraien azterketak zuzenduko ez dituztela, eta jakinda horrek zein ondorio dituen. Eskaera erraza da ulertzeko, euskaraz ikasten dute eta beraz euskaraz egin nahi dituzte azterketak. Hain gauza txikia, hain gauza handia. Horregatik etorri gara ona Etxepare Lizeora eta horregatik ditugu hemen Naroa, Aize eta Joane, egunon, hirukote. Egunon. Lehenengo galdera hasteko, zer modu zoaz ikasketak, ari zarete ikasten? Bai, albezala. Kaina gainean dugu eta prestatu egin behar zarete. Galdetu nahi genizuen, aipatu dugu apirilean iritsi zela erabakia, eta ea nola hartu zenuten zuek, ea espero zenuten hori gertatuko zela, ezezkoa emango zutela, edo zer sentitu zenuten, albistea jakin zenutenean. Oartu gira azken urteetan, prebetaren aldetik bai pausu batzu aurrera emanak izan direla azterketak euskaraz pasatzeari doakionez, baina bai oartzen gira, errektoretza estatu mailan beti ere gure aurkadoan egoera bat eta postura bat hartzen dutela beti ere, eta azken aldietan aldiz bai prebetaren dako alderantziz pausuak atzera ematen ari direla basuaren dako. 2019 arte pasatzen albait ziren adibidez matematika eta historia geografiako frogak euskaraz, eta beraz bai nunbait guk espero dugun hori gure aldarrikapen ajunt logiko hori beti dugun euskararen dako atxikimendu hori eusten diogu eta bai beti esperantza hori atxikitzen dugu eta ez dugu hori inoiz galduko, baina bai batzuetan olako ezezkoak ez gaituela ahitzen. Zuek egin duzue desobedientziarako apostua, babestuta sentitu zarete erabaki honetan gurasoen partetik, irakasleen partetik, beste ikaskideen partetik? Bai, jakin behar da, beraz, erabaki hartu dela ikasle batzuek matematikako basoarekiko, beraz, desobedientzia egitea erabaki dutela. Naiz eta ikasle guztiak ez duten aukera hori egiteko, jakin behar da, liseoko ikasle guztiak sustengatzen dugula edo sustengatzen dutela ere ekintza hori, beraz, sustengoa bai sentitu da ikasle guztien partetik, baita burasoen aldetik eta erakasleen aldetik ere, bai. Kontua da, esan dugun bezala ez, zuzentzaiek Bordeleko Akademiaren irizpideak errespetatzen badituzte, euskaraz idatzitako azterketak ezingo dituztela zuzendu eta horrek ondorioak dituela zuentzat sentitzen duzue presio hori, ondorio horien presio hori?
Bai, jada zuzentzailean argumentua behin baino gehiagotan atera izan dela, eta jantzu bezala narua, orain arte eta 2019 arte historia geografiako eta matematikako azterketak euskaraz egiten ahal ziren, eta gaur egun ere euskaraz egiten dira, ze zuzentzaileak hor dira, eta betiko argumentu hori Hezkuntza Ministeritzarena, zuzentzaileak ez direla, eta ezin direla zuzendu azterketak, baina hori badakigu ez dela egia. 2021 ikastetxe hontako beste ikasle batzuk ere, filosofia azterketa euskeraz egin zuten, ez? Zuen aldarrikapen horiek zituztelako baita ere. Egon zarete harremanetan beraiekin, baduzue lotura? Bai, nik ezagutzen dut pertsonalki Aitzol, pasaduena garai hortan filosofia azterketa euskaraz, beraz desobedentzia ekintzan. Eta bai, ikusi duenetik guk ere desobedentzia ekintza bati ekin diogula matematikako azterketarekin, berak ikusi du hori begionez, eta ikusi du bereziki borrokak segitzen duela urtez urte. Egia da atxanturik girela pixka bat, baina borrokan segitzen dugu. Horre, ez da lehen garikoitz eta xolerekin aipatzen genuen, ez honek suposatzen du ezezko bat, suposatzen du azterketa ez zuzentzea, eta eurek baikor erantzun dute ez, uste dutela resistentzia honek guztiak eragin bat izango duela, eta esperantza badutela, nolabait birplanteatu, berriro are gehiago katramilatu nahi ez, eta zuzenduko dituztela, ez dakizuek baikortasun horrekin biziote duzuen. Guk hori baikorki ikusten dugu, eta segur da badugula presio bat izaiten aldiren ondorio horien aintzinean, baina presio hori ezin dagor ditu, baina beste alde batetik denen arteko batasun hori, denek elgarrekin dugun helburu hori eusten diogu beti eta gehiago, eta beti esperantza horrek ilan segitzen dugu, beraz badakigu ondorioak izaiten aldirela, badakigu ze koefiziente duen nota horrek basuaren dako, badakigu ze maneratan konpentsatu daiteken ere, baina nunbait gure borrokak du garrantzi hori, eta hori diogu beti ere hautsi behar. Ez dugu bere izgarria den beldur bat seintzen, baizik eta denak bat zengaituen aldarrikapen behar hori. Badira zuen artean nolabait etorkizuneko plan horiek neurtu, baldintzatu nahi ez, denek ezin borroka azken mugaraino eman, arriskuare hor dagoelako, ezta? Bai, hori da. Azkenean denak ezingo dute pasa matematika euskaraz ez delako posible, baina ahal duten guztiak pasako dute euskaraz, ahal bezain batek, eta pasako ez dutenek ere, euskaraz pasako ez dutenek ere sustengatuko dute, eta denak erabaki horren aldegira, eta denak sustengatzen dugun erabaki bat da. Ni terminaleko ikaslea izanki, hori leheneko matematika euskaraz pasatzearena, desobedentzia ekintza hori kolektiboki erabaki dugu. Eta liceo guzia eta Ipar Euskal Herri guzia, Euskal Herri guziaren babesa duen ekintza bada. Hori da petxatzeu eta azpimarratu behar dena kolektiboaren izenean erabakia. Aipatu dugu jurik, babes hori ez, batasun hori, irakasle, guraso, jaso duzue, nolabait, gertuko kontrakoa hotxik, beldur hori presenteago izan eta kontuz, ere ingo duzue, ziur altzarete, horrelako hotxik ere, bada inguruan? Segur, iritziak alere izaite aldirela desberdinak edo, baina sustengu edo kolektibo edo sustengu hori alere, nahi duriko biziki handia da eta konpentsatzen du. Eta ene ustez alere denak konfiantzantzen ditzen gira edo desobedientzia horretara joaiteko. Beraz naiz eta agian pertsona batzuk agian pixka bat mesfidati izaiten aldiren, alere sustengo handia senditzen da eta ene ustez sustengatuak gira alere. Badugu segurtasun oso bat, erakaslekin, gure burasoekin ere, bakotsak familian, pertsonalki eta kolektiboki ere hori aipatzeko aukera izan dugu, ez da baidatzeko, zer dira alde honak, zein dira ondorio txarrak, baina azken finan denek behelburua dugu eta horrekin segitzen dugu beti. Erresistentzia prozesu hauek edo erresistentzia hauek ez dira berriak lehen aipatu bezala, eta zuek ere aitortu duzu ez, iragan gertuko mobilizatuekin harremanetan izan zaretela, eta gainera, historian zehar, azken hamarkadetan, emaitzak ere lortu dira. Lehen aipatu dugu brebeta, akaso hegoaldetik entzuten gaituzten asko galdu egon daitezke, baxoa bada unibertsitaterako bideko urtetan egiten den azterketa hori, selektibitatea mugaz hegoaldera,
Brebeta bada mugaz hegoaldera ez dagoen azterketa bat, baina tira, nolabait 15 urteren bueltan egiten den azterketa hori, eta hor lorpen batzuk eman ziren, eskubide batzuk konkistatu ziren, eta kaso horrek ere ematen du aukera pentsatzeko hain hermetikoa den sistema hau nolabait aldatu daitekela, ez? Bai, urteetan eraman dira ekintzak, inegarren desobedentzia da, ez da behia, eta urtez urte borrokatu gira, izan dira entzinatzeak brebetarekin, Euskaraz bastu ahal izan dugulako, baina egia da, niretat beti berleilua da. Egan edut, emaiten ditugu pausoak aintzinerat, eta beti bat gibeleragoaz. Eta hori ulertezina eta zinez nik egeran gezki bizitzen dut hori. Baina borrokak segi behar du, ez dugu besterik. Ikasle mugimenduekin, hegoaldeko bestelako ikasleekin, harreman horiek ematen ari dira, jaso dituzue azken egun eta aste hauetan halako babes mezuak? Bai, egurratzen ikusi dugu jendea egin dugularik igogirarik holtza bat ikusi dugu jendea presente zela gurekin eta Euskal Herri guziaren babesa genuela. Eta korrikan ere, dola 2 urte egin zen korrikan ere omendua izan zen azterketak euskaraz kolektiboa, eta bai, senditzen dugu, babesa. Olako mezuak bai usu bat ditugu. Hor naiz eta gure artean beraz hasi giren etxepareko ikasleen artean eta gero bai erakasle langile eta beste lagungarriek ilan guzio horren antolatzen. Izan ditugu bai azken aldietan ekintzak prestatzerakoan arabatik ere adibidez Gasteizetik izan ditugu bai olako mezu beraz kureia emaiten dutenak, hon egiten dutenak eta azken finean Euskal Herri osoa unkitzen duen egoera bat dela agertarazten dutenak eta ongi adierazten duenak. Bestela, hor, esango nuke batzen zaizkizuela ez, Goiurik aipatu du, azterketatan zaretela, bestela ere, gaur hemen gu interneta lapurtzen genbiltzala ibili gara, norbaiten azterketa zertxo baite oztopatu zedu. Honek guztiak ere, astoratzen du norbere prestakuntza, badira, nahiko lan ez, norberak ikasi behar, azterketak egin behar, eta gainera, borroka sozialak, aldarrikapenak egin behar horretan, afirmazioa da. Aitortzat egingo dizuegu, hori ere egiten ari zarete, ez? Ari zarete nolabait energia bikoitz hori konsumitzen. Bai, azterketaren presioaz gain, beste presio bat gehitua zaigu. Jada azterketaren presioa handia da, eta gero, gainera gure ama hizkuntza ez den beste hizkuntza batan pastu beharrak, beste presio bat sortzen digu, eta jada lan bikoitza eskatzen digula. Hori da, baina naiz eta ere lan bikoitz edo hori gehitzen duen ere, hala ere, egin nahi dut, badugu indar bat edo sortzen dena gure hartan, eta egiten dugu, baina ez da behartuak bagina bezala, gure iduriko da zinez gure eskubideak nahi ditugu, beraz, zinez indar bikoitz hori ez egiteko, behar ditugu azterketak euskaraz pasa, orain arte betidanik euskaraz bizi izan girelako, eta euskaraz mintzo girelako, eta euskaraz ikasten dugulako, eta beraz, indar hori, ez da galdera pausatzen, indar hori egin behar dugun, egiten dugu behar delako. Gu etorri gara ona, zuek egingo duzue borroka, zuek egiten ari zarete borroka, eta gu ere aipatzen zenuten bezala, unkitu gaitu mobilizazio honek, baina jakin nahiko genuke, gu ez, ikasle izan gabe, Hego Euskal Herrian bizita, nola babestu dezakegun zuen eskaera, zer egin dezakegu gure partetik, nola elkartu, nola erakutsi babes hori? Egia da zaila dela, baina hezkuntza sistema ezberdina delako, baina egia da erri-urrats eta olako ekitaldietan babesa erakustea bizki garrantzitsua dela. Izan mezuak hainitz errezibitu ditugu urteetan liseoan, bereziki dola 2 urteko korreka garaian, eta egia da horrek guziak zubiak sortzen ditu eta guri indarra emaiten digu segitzeko. Arjunt, eta ene ustez biziki garrantzitsua da ere azpimarratzea, laguntza konkretu guzi horren aintzinean baden oinahia, dela ere gure egoerari interesatzea eta guzi horren ulertzea. Azken finean ulertzea naiz eta 7 probintzi bat diren, naiz eta iparraldea eta hegoaldea baden denak bat gira bakarrik, denak Euskal Herria gira, eta behar dute ulertu ere, behar dugu guk ere ulertu zain den
egoera adibidez Nafarroan diren gune ofizial, ez ofizial edo mixtoarekin ere, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan uler dezaten ere guretako nola den interesa diten eta uler dezagun denak unkitzen gituen egoera bat dela, eta oinarri hortatik abiatzen bagira ulertzen badugu ez girela bakarrik, besteen ekintzetaz ere gu jabe girela, hortan eragina ukaiten aldugula, hori ulertzen badugu deia oinarri batean, ahunt emanko jaizanen da geroaren dako, eta aipatu dituzun gero beste sustengu konkretuagoak izan dadin sare sozialen bitartez, beste lako ekintza edo olako bestetan edo beste manifestazioetan elkartuz, olako ekintza konkretuagoetan gero emaitzak askoz eraginko jagoak izango dira, erustez. Nik azken galdera badaukat, Julen, erantzunak beldur pixkat ematen dit, baina kamisetak salgai dira, guretzat ere balekoak dira, edo ezin ditu edonork eraman, nola dago gaia? Edonok hartzen ditu hori kamisetak. Jada simbolo bilakatu dira, eta maina guztiak bali badira horik kezkatzen bazaituzte, baina biztan dena edonok idekiak dira tixot. Kezkatu ez, baina ikusi ditugu beraiek eta gure neurrikoak horiek ez dira gu horrez gara sartzen. Baina esan du badirela, Joanek garbi. Badira, horietako birekin guretzako bat egingo dugu, akaso baino, bestela nahiko. Horixe behintzat eraman beharko dugu. Hirukote agurtu egingo zaituztegu, baina hemen ikasle eta ikaskide esenti daudela baliatuta eta Maider zigarroa gurekin dugula. Maiderrek proposatu dit, mendian gora aritza, Imanol Arzabalen abestia ea ingo genuen elkarrekin, beraz, mugikorretan letrak bilatu, ze uste dutenok ere nahiko saltxan ditugula, hurbildu pixka bat gure nuntze beldurri gabe, eta Maider, kokazaiteztu nahi duzun tokian, Xabi eta Enekok jarreko dizkizuten mikroak, eta egingo dugu denon artean momentu eder bat, eta noski, gaur gurekin gonbidatu izan zaituztegun, eta benetan, miresten zaituztegun Naroa, Aize eta Joane, mila esker, behonde izuela, eta gurekin kantuan aritu nahi baduzue. Hemen gera zaitezkete, mikroa pixka jetxita horrela gure hautsak ere gehituko ditugu, gera zaitezkete hemen, letra behar baduzue igual ordenagailuan edo jarri beharko dugu, zenik ere, jakin badakit, baina era berean jakin ez dakit, dena, eta bada ezpada... Dena ez dakizu, eta ez da komeni dena jakitea. Jakin badakit eta liberean ez dakit, hori da filosofiko jarri zaigula inigo, Tira, denak elkartzen ari zaizkigu, eta egingo duguna da, soinu frogetan harin murgildu, naiz eta mikrofonak ondo ezagutzen ditudan, eta Maiderrek nola jotzen duen ere, horrek azkar batean, jotzeko moduan izango gaitu entzuleok, eta ez du arazo gehiegirik ere izango, hau lehen martxan izateko, eta bide batez eskertzen diogu ezertan jarraita horretik, Maiderrik gaur gurera etorri izana. Ea, nola sonatzen den gitarra horrek, Maider? Hasi pixkat kantatzen. Mendian gora aritza. Bale, Maider, segundu bat, bai, probatzen ari gara, inor ez da dila larritu, hemen erreberrarekin pixkat pasata gabiltza eta. Kantatu nahi dut bizitza, ustel zenez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke, tienkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, ustel zenez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke, tienkoa banintza. Bale, oso ondo, Maider, zoragarriari gara entzuten, orain momentu hain da berezia, kamera bat jarri barko dugula ikaslei begira. Ai, lotxatu egin dira. Nireki berean ezira emaiten da? Akaso bai. Zegi lekua dagoen denontzako. Akaso beste gauzat egingo dugu, mutilak. Maider kokatuko dugu euren aurrean. Mikroak eta guzti, uste dut erresago izango dela. Ara mikroetatik ere entzungo ditugu, eta uste dut... Asko gustatu zai ideia, hiru mutilei, Ez, jarri dituzten horpiak. Edo beraiek honea atzera ekarri, zuen nahi gauzak, kabituko dira hortxe? Venga, zuek agindu. Ergatu? Ura ilunago, hau argiztatuago. Venga, ona etorri. Zatozte denak Maiderren atzera mesedez, koka zaitezte hor, eta kantuan egingo dugu denok batera. Imanol Arzabalen mendian gora aritza.
Bai, joan denak sartzen. Hau ez zegoen aurrikusia, entzuleok. Bai genuen buruan, bueno, Maiderrek abestu egingo zuela, baina ez genekien gazte guzti hauek hemen elkartuko genituenik. Beraz, eskerrik asko, lehenik eta behin guztioi. Ez dakit Maiderrek tokiz hor ondo ikusten duen bere burua. Eta, bai, mikroak akaso pixka batek kokatu beharote dizkigun. Segituan izango gara entzuleok, bueno, benetan momentu berezia da eta bere denbora eskainiko diogu, baigo Juri? Zepena kameran ez dela ikusten, hango paretako lauki hortan agertzen diren lau burutxo horiek. Aizu, zuek ez alduzu gurekin bat egin nahi, han iskinean egon beharrean, zatozte gu gana, Bueno, handiko, eta hor zaudetenek ere, bai, bat egin dezakezu gurekin, Hemen, dendenak zarete ongi etorriak, esan Julen? Bai hori gizutu ditu, ja ez da, goño zuloan. Beste bat azaldu da. Bueno, ederki, oraintxe kokatuko zaizkigu dendenak gure posizioan, eta ikus ditzakegu, une batetik bestera. Kokatu lasaizuek kamarak, entzuleok badakizu gaur streamingez ari garela, gainera, hau Naiz Irratiaren webgunean saio osoa zintzilika geratuko da, bertan ikusel izango duzue, 2 ordu hauetan gurekin izan ditugun protagonista guztiak, eta baita oraintxe kontatzen ari gatzaizuen momentu hau bera, momentu ederra. Irakaslek ere bat egin dezakezue kantuan, grabatu egingo duzue. Ara. Katena ezin da. Gu grabatuko duzue, Juan Kantura. Eta gainera, ez dira bat ere boomer izaten ari, ze vertikalean ikusten dut pres mugikorrarekin, beraz ondo ari gara, Instagramen pentsatzen ari da hemen norbait. Bale, kamera horiek kokatuta, irudia lortzen dugun segituan gure realizazio maitxoan, gure ikusle direnek ere ikus dezaten, eta momentu batetik bestera, Maider prest izango dugu, kantuan aritzeko. Nahi duzunean, Maider, egingo du gauza bat, lehenengo buelta bat Maiderrek bakarrik egingo du, ondo Maider, eta bigarren batean zuk keinu egin eta denok ere pixka lagunduko dizu. Bi aldiz eginen dugu kantua? Bueno, kantu osoa gian ez, baina zuk aukeratu nola egin, Maider. Bastarran hasten nahi. Dana zuretzako. Nik akaso lehenengo bertsoa zuk bakarrik eta gero ja kantuan aritzea besteok, nahi duzun bezala egin, Maider. Zuk agindu. Kantuan hasiko gara hasieratik zurekin? Bai, denok elkarrekin. Nahi duzunean, Maider. Mendian gora haritza, antza gaitzean dabiltza, itxasoaren arimak dakar urgainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, ustel zenez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jenkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, ustel zenez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jenkoa banintza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, sorine gartiz bete da eta humorez ustu da. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina edan da bizi naiz gustura. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdina edan da bizi naiz gustura. Euskal Herriko poeta, kanpo santuko trompeta, hilkanpaiari tiraka eta utsari topeka. Argitu ezako beta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Argitu ezako
bihotza ere hortxe zegok eta mundua ez da beti gai, inoiz tristea ere bai, bainan badira mira motibo kantatzeko alai. Bestera datozen penai, ez diet surik bota nahi, ni hilzen aizen gauean behintzat egizuelo lasai. Bestera datozen penai, ez diet surik bota nahi, ni hilzen aizen gauean behintzat egizuelo lasai. Egizuelo lasai, egizuelo lasai. Zoragarria entzuleok, bizi berri dugun momentua. Bejondi zuela zuei ikasleei, baina bejondi jola ere Maider Zigarroari. Ze momentu ederra oparitu digun. Itzi gabe utzi gaituzu, egia esan, ni unkitutan hau, dena kontatzen hasita. Bueno, ez dakit hemen, koro atzean duzu, iaia beste kantu bat egiteko pres balira bezala, baina negoziazioan Maiderrekin negoziatu denon kafe baten truke kantu bat egingo zuela. Baina, bigarren kafea da, ez dakit, Maider, hain izaten ari den polita eta hain errez ikusten zaitugu, nik konfiantza baliatuko dudala, nahi baduzu behintzat bigarren bat eskatzeko. Eta ikasleek nahi badute. Ikasleak, biztanda nahi dutela. Zer da bestu nahi dutena? Maiderre jakin egin behar du, ez baina erresa. Asko dira dos jartzeko, dena dos jartzeko, Ez, zaila da. Bueno, uste dut, bizi izan dugu momentuarekin, geratzea akaso, badela gauza ona. Bueno, hor negoziaketatan da biltzen, ez da egite, utziko ditugu negoziatzen, baina tira, gurean agurtzeko utzi ditugu Aroa Aize eta Joane, 60 berriro, mila esker, orain bai, mikrofonak askatzen utziko zaituztegu, eta uste dut Maider salbatuko dugula, eta gure entrevista gune hontara ekarri beharko dugula. Eskerrik asko hirukoteari, bueno, guk berriro gure posizioak hartuko ditugu, oraindik baditugu hainbat gauza kontatzeko, baina oso ederra izan da. Maider, lasai, uste dut hemen utziko dugula, ez? Nahikoa egin dugula, oso ederra izan dela, eta kaso honek maldanbera bakarrik ekar dezakela, eta olatu aparrean geratuko garela. Olatu aparraren sentsazioarekin. Niari nahi zau esaten, baina hemen ikasleak ez dira mugitzen, presio kolektibo egiten ari dira, eta hortan jaioak dira, biztan da, badakitela, kolektiboaren indarra zein den, eta baxo euskeraz egin alizateko indar hori baliatzen ari diren bezalaxe, gor beste kantu bat egin nahi dute Maiderrekin, norbaitek aipat hori heldu barko diozue Maiderri, eta aizue, Eharki ari dira, ederki ari dira, momentua izaten ari da, oso ederra. Aizu, publizitate egiteko aprobetxatu ezakego? Bai, noski hori juri. Zozketa bat daugu martxan. Egia da. Eta agian ikaslei interesatzen zaie. Egia da. Ze Mugan taldeak beraien lan berria aurkeztuko du 17an igandean Donostiako Antzokizarrean, eta guk sarrerak ditugu beraientzat, beraz, begira, ensaiatzen ari diren bitartean, entzulei esango diogu, zozketan parte arte nahi badute, gure sareetan sartzeko eta bertan egongo dela informazioa. Ze momento ederra, bai, gure saretan izango zuen Muganen igandeko Antzokizarreko kontzertu hortarako sarrerak lortzeko zozketa. Entzuten duzuen hori entzuleok, entxegua da, lasai. Iritsi da momentua behar bezala entzuteko. Salvadorren eriotzean ari dira kantatzen. Bai ez negarrez bukatu gaurko saioa. Niri aurrekoan, mendian gora aritzan puntua falta izan zait, eta orain akaso egingo dugu. Aizu, baina hauek gu etorri baino lehen ensaiatzen aritu dira. Ez pentsa, baina ederki ari dira. Bueno, ensaiatzen utziko ditugu eta guk kontatuko dizugu bien bitartean entzuleok, Mugan taldea bihar izango dugula gurekin, elkarrezketa akustikoan. Maider ere gurean izan genuen, joan den denboraldian, gogoratuko duzue, eta orduztik bertan, Durangoko azokan, eta kontzertuetan harreman polita osatu dugu, bigarren kafezaleok eta Maider Zigarroak eta gonbidapena egin genion. Gaur ona gurera hurbiltzeko, senperetik iritsi da Baionara
gurekin kantutxo bat egiteko asmotan, baina biztan duzue, bi ere izango direla gaurkoan, eta oso irudi polita izaten jarraitzen du, hango lehiotxoan ikusten dugun hori, lehen ikusi dute momentu batean Imanolek erakutsi digula, eta oso goza ederra izan da. Eta hemen entxegua amaitzen ari diren. Honetan, laizzer izango dugu bigarren kantu bat, gerora oraindik Eneko Iturberekin elean izasunaren inguruan aritzeko aukera bilatuko dugu, bestela entzuleok bihar eriko gara zuekin gai horretan, baina zelako indarrarekin ari diren hemen kantatzen, nik uste dute koroa behar bezala entzuteko gauzatxo bat egin behar dugula, beraz heldu zue kontakizunari momentu batean, Julen eta Goiuri. Bueno, nik probestuko dute tarte hau eskerrak emateko zuzendaritzari, irakasle taldei, eta ikaslei baita eta Bernarte Etxepare Lizeoa osatzen duten guztiei leku hau eskaintzagatik, ze Julen nahiko dotorea ezta? Bai. Atzean zuaitzak, alde batean liburutegia. Ez gaude kejatzeko moduan agian, gure laborategia baino dotoregoa da leku hau, Bestxoko polita jarri dute, eta dena esaten hasi da, etorri garraka honona, ez? Baztaran astera, azterketa garaian eta dabiltzala esan digute, eta hemen zalaparta apur bat sortzen ari gara, baina bai, eskertzen da horrelako gunetxo bat dukitzea programa egin alizateko. Agian galdetu beharko diogu gomendioren bat hemen inguruan zartxo bait jateko, ez da? Horretariko zizkamizkak? Ni horretara etorri naiz. Bazkaltzera etorri naiz. Irratxaio egitera, ez? Lan apur bat egin eta horren aitzakia hemen Baione inguruan. Ikasle gazauen borroka babestera, ez? Zur bazkaltzera. Horretara, baina horretxetik aitzera naizen esan dut. Gaur suerte pixka batekin Baione inguruan majo bazkalduko dugu, non baita. Bai, egun luzea dugu aurretik, gaur gauza asko egin nahi ditugu, baina... Denez esan. Ez dut kontatuko zer egin behar du. Azterketetan daude eta gu hemen pena maten ez gara. Ez. Gogoan duzuzuk garaiura? Bai. Eta? Gaizki? Gaizki ez, baina ondo ere zen ez du esate azterketa garai batean. Ez ondo moldatzen eskolan? Ondo moldatzen itzen, baina ez zen gustokoa azterketak egiteare kontu hori. Ez gustokoa ez da inorrena, baina ikasle batzuk hobeto moldatzen dira besteak baina. Gaizki nintzen moldatzen, baina... Nun ikasten zenuen, etxean? Distiratxo ere ez nintzen. Etxean ikasten zenuen, bai. Esaten dena multzokoa nintzen, multzokoa. Geldi, mai batean... Jende asko ikasle batzuk behar izaten dute alde batetik bestera ibili gauzak memorizatzeko eta horrela ez. Zuk geldi, kieto. Nire gela etzen orduan bezen garbi inoiz egoten. Aprobetxatzen nuen edo zer gauza garbitzek. Bai, ez dago gaizki, bai. Nik ere gogoan dute, ni mendira joaten nintzen ikastera. Bai, Bai, etxean ez nintzen moldatzen. Batzen, bizilagunekin arazoak, gurasoekin arazoak, Bueno, ondori zarete, Julen eta Goiuri, estimatzen dizuet, kable bat luzatu behar genuen, ze abez batzak eixiago entzutera nahi genuen, eta bereiek uste zuten kantua egin zutela, guk uste genuen, entxegua zela, ez genuelako entzuten, behar bezala eta orain behar bezala entzungo zaituztegu, nahi duzuenean, Maider. Adiskide bada zen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia. Nunago, zer larretan, urepereko hartzaina, mendiegaretan gora, ogoizapenen gerora, iesetan joan intzana. Zapenen gerora, iesetan joan intzana. Esia ujaturik, libratuen kanta. Lotura guztietatik, gorputzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken atsauela, bertsorik sakonena, inoiz
Noiz esan ezin diren estaritako egien oiurik bortitzena, bortitzena. Nonago zer larretan ure bereko hartzaina, mendie garetan gora, ohoitzapenen gerora, iesetan joan intzana. Nonago zer larretan ure bereko hartzaina, mendie garetan gora, ohoitzapenen gerora, iesetan joan intzana. Jo, zoragarriak zarete, benetan, behon dizuela, Maider, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleok, viralizatu beharko ditugu, kantu hauek sareetan, eta elkarbanatuko ditugu gaur berandu baino lehen, orain bai, Maider askatuko dizuegu, eta gure entrevista gune hontara hurbiltzea, baina berriro benetan txalo hau zuentzat, behon dizuela, jarrait dezazuela kantuan, jarrait dezazuela borrokan eta jarrait dezazuela euskaraz, zuen ikaskide direnek esan da bezala, euskara delako bide bakarra. Entzuleok, 11:47 minutu, emarian goaz, onaino alaxe iritsi gara, guk eskatu eta gainera zera, kamisetak gurera iritsi, bai, Aturri ibaiean barrena, edo Errobi ibaiean barrena iritsi gara esan da bezala Baionara goizeko 11:47 honetan, baina Maider Zigarroare gurekin izango dugu segituan, azken minutu hauetan, arekin tartetxo bat behintzat, egin ahal izateko. Uste dut hemen horixe hartzazu, mikrofono hori, eta segituan oraingoan ja reberrik gabeko formatuan izango zaitugu. Maider, egunon berriro. Bai, behitzegunan. Oso momentu ederra izan da hau. Ezen pentsatua bat ere baina. Ezen bat ere pentsatua ez. Ederra izan da, Oso ederra izan da. Bueno, eskerrik asko lehenik eta behin, zure eskuzabaltasunagatik, gitarra hartu eta hona etortzeagatik, eta ze momentu ederratze, ezkenekin oso ondo zein momentutan eta ze ikasle izango genituen hemen, azterketetan dira, eskolak dituzte, klaseak dituzte, ezin gauzak kontrolpean izan, baina, bueno, elkar begiratu dugu, hemen ikasleak zuden momentu horretan da pentsatu dugu, hau da momentua, momentua kantuan hasteko eta ondo egokitutako kantua, zuki Imanol Arzabalen mendien gora aritza proposatu zenidan atzo gauez, eta uste dute egokia zela oso eta gustora bestu dutela. Elkartasuna, animaleko elkartasuna erakutsi du, jek ere nola prest ziren elkarrekin izaitea, kantatzea, borroka hortan, beraz. Euskaraz aritzen zarazu kantuan, Maider, eta euskaratik ere, bueno, edan eta gozatzen duzun pertsona zara. Eta sehaskaren, bueno, sare horrekin guztiarekin ere lotura estua duena, semeak, bueno, alaxi ikasten dituzulako, alaxi ikasten ari direlako, bueno, etxean ere baduzue, nolabait gaurko saioa ardaztu duen kezka horren berri, borroka horren berri, semeak oraindik gaztetxo izango dira, iritsiko zaie, akaso momentua, eta gaur ikusi ditugun gazte hauen borrokak emango dira akaso eurei ere, bestelako arnasa. Ala nahi genuke bintzat. Bai. Ez gira oino horretan, baina bai haien gibelan gira, ez da beste aukerarik nire ustez. Bai bizi dira euskaraz, semeak ere bizi dira euskaraz tipitik, eta hor, nola ezan, bai, momentu garrantzitsu hortan galetzen diote ez erabiltza haien hizkuntza eta hori ez da normala, beraz, bai. Xolek oso ondo azaldu du, ez? Ego, 3 urtez osoki euskeraz bizi gara, eta bapatean ekaina iristen da, eta bapatean ilegala gara nola baita. Asko gustatu zait nola, bueno, saldi horrek oso ondo laburtzen duelako gertatzen dena, eta egia da ez zuela ezankata ez buru. Zalantzari gabe, eta hemen gabiltzatenok guk oso errex uler dezakegun zerbait, inork ulertzen ez duela ikusiz, ez? Eta horti dator borrokarako behar hori, Maider, ez da besterik, ez? Euskaraz bizitzea, euskaraz aritzea, euskaraz kantatzea, euskaraz ikastea. Hori da, ez da besterik eta segituko dugu, ez balin badugu lortzen, ala ere ez dugu ez gira geldituko ere borroka hortan eta
Ez da zalantzarik ezan duzun bezala, hola da. Hola da, zalantzarik gabe. Maider, aipatu digu lehen Gorka Santesteban lagunak, bueno, aurreko kontzertuan oinuzik ikusi zintuela. Izan zinen mugaz bestaldean kantatzen, ez da beti erresa izaten, hori aitortu beharra daukagu. Nahi genukela, nolabait konplexu hori ez, mugaz gora eta bera iparralde egoalde dikotomia hori baztertu, baina egon ere badagoela, eta egoaldean jotzea ez dela erresa, Julia abeslari baionarrarekin ere aurrekoan aritu nintzen, uste dut bera uztaritzarra dela, Baionan bizi dela gaur egun, Donostian joko zuela eta oso beldurtuta zegoela, ez, publikoa bertara helaraztea, badagoela oraindik, ez, mugaren bi aldetasun hortatik zerbait. Hori dudarik gabe muga hori behar dugula hautsi ere, zaila da, baina nire lortzen dugularik oartzen gira bai, beh momentuak, beh sustraiek ditugula, beraz, aixe egiten da, gero momentu intimoak ere lortzen ditugu, bi aldetaik beraz. Eginen dugu. Kontzertu. Muga hori pusatu eta baztertu behar da. Kontzertu ederra izan zela, naiz eta publiko txikiarekin gertatu. Publikoa ona zela, hori azpimarratu genuen lehengoan. Hori da, biziki intimoa zen eta hori maite dut ere, badakizu partekatu ideiak, bai kontzertua, bai biberazioak ere, eta hori pasada ere deban larun batuntan, bai. Datorren ekainaren hasieran Ziburuko liburu eta disko azoka izango da, bertan ere joan den urtean aritu ginen, bai bigarren kafetik, eta baita musikari txaketa jantzita biak egokitu zizezkidan niri bertan, eta han aritu ginen ere hainbate artistekin hausnartzen, ez, guri egokitzen zaigu, egualdetik gatozen hori horrelakoetan, pixkate galduago egote hori, baina eskuzabal hartzen gaituzue, baita alderantziz gertatzen denean ere, gehiagotan behar lukela guztionek gertatu, hori izaten da askotan aitortzen duguna ez, Ekilan Bertekin lenguan ere izketan, Jurgi Ekizarekin aurrekoan telefonoz ez, bideoiek gero eta gehiago jorratu, gero eta zeharkatuago gongo dela muga hori kulturari dagokionez ere, baina askotan ure esku soilik ez, instituzioen esku ere badagoela ez da Maider, elkar zeharkako kultura programazio hori sortzea ez. Bai. Egia da, guri da ahemanak ere sortzea eta ez galtzea. Harreman horiek sortu eta ez galtzea gure eskutan dago, baina mendik nik ere deitxo hori ez. Askotan kosta egiten delako instituzionaldetik ere programazio konpromezu horiek gertatzea. Akaso azken aldian tarteka gertatzen ari dira eta, nahi genuke pentsatu zerbait aldatzen ere ari dela, baina zalantzari gabe gehiago ere gertatu beharko luke eta horri garrantzia eman nahiko genioke. Maider, aipatu dugu duela gutxi aritu zara kantatzen deban, lan berria ere, nolabait esateko berria delako, gaur egun den oso azkar zahartzen da, baina Durangoko azokan izan ginen ez da, zure azken lanari begira ere, nolako izaten ari da bidaia, disko berriaren bidaia, kontzertuak, nolari zara bizitzen? Bai, belantzen, beti bezala ari da ateratzen, pixkanaka, kantuka, ateratzen dut EP behi hori. Eta bai ere horrekin nahi nuke zerbait azpimarratu da gaia, nire EParen gaia da emakumeen transmisioa. Beraz, horrekin bai kultura, bai euskaraz, bai feminismoa ere aipatzen dut, eta horrekin nahi nuke bai mintzatu denekin edo zerbait ireki hortan. Irekia da, ez dut nik zerbait hasteko horrekin baina. Baina musikaren bitartez elkarrizketa berriak sortu daitezke ez, eta zure abestiekin entzuleak entzun dezake, eta tira hildo honi helduko diot, edo beste hau ez nuen pentsatuta. Hori da, eta ere muga hori, beraz hautsi gai hortan ere, hori zen ere pixkatzen nahi nuena, zertako ez badakizu ahemanak atseman ere emakumeen artean edo horra. Sartzen gira klik baten moduan doa izenik ez, gauzarik ez, joko bat da.
Entzuleok udaberriaren muinean gara, baina giroak gaur badu udazken koloretik eta udazkeneko dantza kantu honekin agurtuko dugu gaurko bigarren kafea. 1180 garrenak ekarri gaitu Baionara, ekarri gaitu Bernat Etxepare Lizeontara. Esker mila benetan, bidonetan lagundu gaituzten guztioi, baita zuri ere Peio, horre, isil-isilean, baina produkzio lan guztiarekin ikaragarrezko lana eskaini baitiguzu. Benetan ikasleoi, mila esker, Maider, zuri zalantzarik gabe, momentu magikoa ekarri duzulako gurera. Zueri gomitatzagatik. Eta besterik gabe agurtu egin behar dugula, Goiuri Ezeiza Arandia, Julen Goikoetxea, hau ere osatu dugu. Bihar beste saio bat egitea egokituko da gure laborategitik, eta bihar ere musikak izango du bere pixua, euskarak izango du bere pixua, eta jarraituko dugu beti ere euskaratik eta euskaraz bidea hori omen da, edo bide bakarra hori omen delako euskara, eta biharko saiorako Julen, badakizu ze kamiseta estrenatu beharko dugun, ezta? Eman dizkigute eta jantzi beharko dugu. Baxo euskaraz, mila esker. Lotxagabeak, Benetan guk erosi egin nahi genituela Goiuri. Zertzate lotxagabeak, bai. Alaxe, kamiseta jantzita egingo dugu biharko bigarren kafea eta pozez eta pozez gainezka gainera. Basandako entzuleok bagoazela agurtu egin bar zaituztegula eta Maiderren kantu honekin udazken dantzarekin egingo dugula azken 2 minututako bide hau. Bihar goizeko 10:05 izango gara berriz ere bigarren kafea zuekin hartzeko prest, informazioaren txando orain naiz irratian, eta ondoren musikariarekin izango duzu ordu batetara bidean, bidea egiteko aukera. Izan ondo, agur! Keep calm and bigarren kafea.